eta Lenin, boltxebikeak, Sovietat eta Troski, armada gorria, kolektibizazioa, ekonomiaren plangintza eta industrializazioa. Errusiako iraultzak aldatu zuen politika egiteko modua. Nekazari eta langileon beharrak jarri zituen borroka politikoaren erdigunean. Arrez geroztik, herritar xumeak ere bagara nor. Bagara kontuan hartzeko indar. Gora herria! Kapitalismoak dakarren kata eta zapalketa izan dadila guretzat indarraskatzailea. Ozen entzun zen Euskal Herrian. Utopiaren aldeko borrokan bat egin zuten baserritarrek, mehatzariek, idazleek, etxeko andreek, ikasleek, artistek, ameslariek, errebeldeek, gazteek, langileek. Estatu zapaltzaileen aurka eta kapitalismoen aurka aritu ziren. Gehienek asko eman zuten Euskal Herri libre baten alde. Batzuek dena. Mundu berri bat, mundu hobe bat posible dela sinetxarazi zigun txek. Milaka lagunek haren eredua jarraitu zuten. Bihotzez eskaini nahi diogu omenaldi hau eta gure konpromisoan berretsi. Borrokan jarraituko dugu denok aske izan arte. Iraultzak eraikitzen jarraituko dugu. Gora txe! Nos reafirmamos en la necesidad del socialismo, de una alternativa socialista, pero que esa alternativa necesariamente se tiene que adaptar a las condiciones actuales, a las condiciones de Euskal Herria, porque no son miméticamente exportables otras experiencias. Dice Timochenko, el comandante de la guerrilla de las FARC, que no es más revolucionario quien lanza la consigna más radical, sino quien levanta la bandera más adecuada al contexto. Pues bien, nosotras decimos que hoy y aquí esa bandera no es otra que la defensa de la soberanía y que la construcción de una república propia desde la izquierda. Decimos que no hay mayor proceso revolucionario que el que está llevando a cabo el pueblo de Cataluña. Y quiero aprovechar para mandar un abrazo revolucionario a ese pueblo que está contribuyendo a tumbar el régimen del 78 y está levantando una república al servicio de los trabajadores y las clases populares. Aurrera, zuekin gaude, estem amb vosotres. Euskal Herrian ere, estatu propio bat eraikitzea da egin diezaiokegun ekarpenik handiena mundu mailako alternatiba sozial eta ekonomiko bati. Euskal Herrian ere, Euskal Herriko langile eta herri sektoreok behar dugu estatu propio bat, langile eta herri sektoreen zerbitzura jardungo duena eta ez elite ekonomikoen zerbitzura. Eta horregatik esaten dugu, hemen ere iraultzari egin diezaiokegun ekarpen handiena, guk ere gure iraultza demokratiko propioa martxan jartzea dela, eta esan bezala estatu propio bat eraikitzea dela. 1917an Errusiako herriak egin zuen bezala, edo 1950ko hamarkadan Argelen egin zen bezala, edo 1959an Kuban edo Euskal Herrian bertan egin zen bezala, gero Txilen eta Portugalen jarrai ezazue gauzak gerta daitezen egiten. Eduardo Galeanok, Salvador Allendek esan zuen bezala, historia ez dagoelako aldez aurretik idatzita, eta hori 1917ko gizon emakume haiek ere sobera frogatu zuten. Historia ez dago aldez aurretik idatzita, historia gurea da eta herriek egiten dute. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria gorria! Gora munduko borrokalari eta iraultzaile guztiak!